ekimenaren izena asmatzeko lana proposatu ziatenean, bueno, bueltaka izan ditun, hainbat ideia, eta batean etorri zitzaidan, hauxe ez, azkenean aukeratu eduna lasterbidean. Zergatik, ba, lasterketa badelako, denan funtsa, eta horrek bilduko gaitulako denak, eta lasterbideanek lasterketaren zentzu hori bere gantzakalako. Bestetik, lasterbidea bidezidorkoa da. Presoak etxeratzeko bidea eta aleginak bide luzea izan du, baina guk lasterbide bat eraiki nahi dugu. Bide hori lasterrago egin dezaten. Eta bestetik, desio bat ere bere baitan gordetzen dugulako. Presoak laster etxera bidean ikusne ditugulako. Eta bueno, kanta ere bide hortatik egina da, letran esaten duguna ere pixka bat hori da, ez? Mugimenduan lortuko dugula denen artean bide hori egitea. Bueno, ba, guri musikaren esparruan proposamena ikusitzaigunean Ziro kantaldeari, ba, gogotsu eta baiezkoa eman genuen oso azkar. Esatea lehenik eta behin Luis Martinen letra jaso genuela eta horren gainean egin dugula musika oso erraz izan genuela, nola letra nahiko zehatza eta nahiko polito etorritzea egulako. Esatea be kanta honetan Inaute Lorrieta musikari aparte hartzen duela, be bai, kolaboratzen duela. Garate estudioetan grabatu dugula Kaki Arkarazorekin. Eta, bueno, ba, behintzat gure esparrua, musikaren esparrua, bueno, ba, garanotxoa hartzearen ez egin genuen kantau. Bai, Ziro kantaldea talde moduan, eta baita bueno, nineu esan ide moduan. Eta, bueno, danak gure esparruan indarra eginez, laster bidean izango ditugulako. Bueno, kaixo, bueno, Igorrek lehen esan du bezala, kartelare bai gaur aurkezten dugu, eta nahi tokatu nago honen irudia itia. Eta, bueno, bertan azaltzen dena, nik uste nahiko garbi ikusten dela, baina alare azalduko dizute eta da beste euskarritan lasterbidean lasterketa hau kanpotik nola ikusten dugun azaldu izan du da, baina hau nahi genuen pixkat presoak beak nola ikusiko luken barrutik, ez? Bertan azaltzen da korrikako zapatilen kaja gorri bat, gure korria da, gorria da gure koloria, ibili duguna. Eta kaja hortan presoa beha markatzen dikoa egunak pues, aukera noiz izango dugun gurekin korrika egitea etortzeko. Beste gabe ez du alako misteriorik.